Iñaki Peirurena naiz. Garai baten harri jasotzailea, haundina. Bizitzan gauza asko izan naiz. Aktorea, arakina, eskultor, arraldeko alkate, olerkaria, aurkezlea, aita, senar ona, gana uzalea eta abeslaria. Sesbon, sesbon, jor mai sesbon. Nik hautsi nuen, 100 kiloko marka, anoetako belodromuan. Jende guztia nere izena esaten izan bitartian. Milaka lagun zeuden nere izena esaten. Perurena! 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 Argi daukat, nire bizitzari zentzu eman dion gauza bakarra, harria izan dela. Oitek eta zelai, eman eizia! Eman eizia zelai, hoi! Sesbon, sesbon, gormai sesbon! Nik harri asko moitet. Ba. Iñaki, entzeko harriari! Ha, horregatik, etxeko atarien, harrien museo bat egin dut. Klase guztitako harri dauzkat. Adibidez, hau, 1989an Tolosako zezen plazan, jaso nun. Ta, beste hau berriz, Azpeitiko zezen plazan, 1992an. Hemen da hon hau, besegulatik ateraziaten. Kosta horren, azkenean, hartin. Eta, beste harri hau berriz, harri hau, zer da harri hau? Inazio! Ah, badak izue, indartxu izateko lenteja jan beharra dau. Ara, harri azaldu da lentejetan. Hau ere museoan jarri beharko dugu. Eta orain, harriari olerki bat botako diot. O harria, harria. Iaizik eragarria. Nire bizitzako maitaz. Postaz. Alaitzut, zentzut, inspiraz. Arnasarik. Sesbon, sesbon, jormai sesbon. Bueno, esan nahi zuet, danak ongi etorrikiak izango zetela nire etxeko museoan. Buk, kariño guztikin hartuko zaitu zeula gure etxeko museoan. Jas, hamen ez oze baipa. Hala, arretxin txorra. Hala, haure museoako izango daba.